Lekeition heriotzaren inguruan hitz egiteko espazio bat ireki da. Hilarte bizi topaketek heriotzaren inguruko eskubide eta erabakiei buruzko informazioa partekatu eta herritarren hausnarketa sustatzea izan dute helburu. Horretarako, 6 saioz osatutako hitzaldi elkarrizketa zikloa antolatu da. Hilarte bizi egitasmoa sortu zen heriotzen inguruan daun tabua pixkat apurtu eta jakitsurizea zabaltzeko bai herritxarrentzako eta bai komunitate mailan edo herri mailan, ezta? Eta topaketak nahi dabena da pixkate tailer formatutik eta parte hartze prozesu batetik erdibideko bat eskaini. Herritxarra parte hartzen dabe, nik hitzaldiak emoten da gai diferentin kontura eta hor kokatzen laguntzia edo pentsamentua sortzia, deikariak kendu. Aurten mai gainera etorri jakuna da formatuan pausu bat emoteko proposamena. Hau da, tailer zarratuak izatetik herriari zabaltzekoa gai honetaz berbetxeko aukeria. Eta horretxe haitxik egin dira 6 saio, 6 hitzaldi ireki. Saio bakoitza 2 zatitan banatu da. Lehenengoan gaiaren testuingurua eta herritarren eskubideak azaldu dira. Eta bigarrenean, esperientziak eta iritziak partekatzeko tartea ireki da. Helburua, heriotzaren inguruko kultura osasuntsuagoa sustatzea izan da. Orduan, bizitzako beste arlo askotan ez modura, adibidez, nerabezaroak prestatu itzen gara, edo alendu itzen gara informaten, edo beste taller batzuk etzen dagoelako kontuak, edo gurasu izateko amatasunerako edo aitzatasunerako bai. Aldiz, gauza bat dakiuna fijo gertatuko dana, heriotzea horretarako normalen ez gara prestatzen. Gaur egun geru eta gitxio dira kanposantuan lurperatuak izan nahi dabenak. Edo hil eta zibilen inguruko hausnarketia emoteko da ona, edo eutanasia dela. Gauza horre guztiak erantzunak bihar dabez, eta erantzunak bai personalak eta baitxe bai modu kolektiboan bihar dauzenak. Orduan, lortu behar duguna da heriotzari buruz ahalik eta modu naturalenean herri mailan hausnartzen joatia eta erantzun horrek topaten joatia. Tabun kontura berbain jogu, testamentun kontura berbain jogu, hil jakun onduan esperientzionak eukitxako herritxarrape kontadozko euren esperientzia, ez? Piskat heriotzia beti txarra, beti tristia izango da, zemaitasuna da tartian, baina baltzori, inbentatako baltzori kentzen dabenak, kentzen laguntzen dabenak. Ikusitxea hitzaldi ziklo honek zelako harrera hone euki daben, udaletik mesua argi jaso dugu, jentiak interesa dauko gai honetaz berbaitxeko, bihar izan da olabe argi dago, eta guk udaletik bai konpromisua hartzen dugu gai honetan pizkanaka sakontzen segitzeko. Hilarte bizi topaketek heriotzari buruz hitz egiteko leiho bat ireki dute Lekeition. Informazioa partekatzeko, esperientziak entzuteko eta bizitzaren azken etapari buruzko erabakiak kontzienteki lantzeko. Azken finean, bizitza hitz egiteko, hilarte bizi egin behar da.